Kaixo lagunok, gaur Ozkozen gaude, berriz Imozko bailara, eta Ozkoz 61 biztanle dizu. Olako bat izango ditu, 61 biztanle. Hoxe, gaurkoan hemengo elize eta hemengo herrie ezagutzera ematen saiatuko gera, eta ezagutzen dezu honoi berriz ere ikusteko aukera emanez. Bueno, txoine, frontoia pixkat, aber ikustean. Guazen, elizara. Hori. Hemen gaude, San Cristobal parrokian ja, atrioan. Bitxikiri badu parrokia hau. Etorbiaga dengo modure, belardi baten, ez da? Ez da kotxeikola zaila etortzeko honera. 14. mendeko parrokian gaude, herri arokoa, ederra, San Cristobal, zaindaria, eta gero berreskuratu zuten, eta bino hasierako 14. mendekoa, ederra, benetan, San Cristobal zaindaria. Polita. Mucha fe. Hau, sarrera gotiko izugarria da. Baina, oraindik bai romanikon eta egiten ziren gauz batzuk ere, estiloko imaginatxo batzuk baditu. Baina beti ere sarrera gotikoa. Hor gurutzea, sarrera dena txukun dau. Hemendik pista ederrak ditu, arku hontatik, Imozko bailarara. Hor ere arditxoak eta olengo apezetxe zarra zen. Beste bitxikeri bat badago, hemengo konfesionario zarra, baina oso ongi dagoena. Gainera, gaur egun anti-covid eta dena da. Zea, hor jarriko bagenu zea bat, hola, nahiko izango litzateke. Elizontako erretabloa 16. mendekoa da. Naiz eta gero 18. mendean halako berrikuntza batzuk eduki zituen. Eta berez erdian dugu San Cristobal, Cristoforo, Kristo eramaten duena, horregatik beti agertzen da, Jesus hautxo bat bere bizkar gainean daramatzila. Gero bere ondoan daude 4 evangelistak. Hor daude Mateo, Lukas, Zezenakin, Markos, Lehoiakin, eta Juan Arranoarekin, 4 irudioekin, 4 evangelistak. Gero goian ditugu, San Miguelen gerua erdin, gure zonalde osoan negozio hundia dago San Miguelena, eta gero duke gure ikuspegitik, hori beti relatiboa baita, gure ikuspegitik eskuin eta San Francisco Xavier, eta ezkerretara San Fermin, Nafarroko 2 zaindariak. Gero daude beste 2 martiri ezagunak, Santa Lucia, begiak bere platertxoan ditura, eta Santa Barbara. Hemen azpin daude Jesusen nekaldiko zerbait pasarte. Aurrena azken afaria, gero dugu Olia mendiko Jesemaniko otoitza, gero dago gurutzea sorbalda gainean hartu zuenekoa, zeak zireneoak laguntzen diola, eta azkenik bere piztuera. Ez da piztuera zen. Digo, es el previniendo. Jesus, preso hartzen dutenekoa. Eta gero gehiago, Jesusen irudia eta beste martirioak ditugu. Gero badaude beste 2 aldare, hau baita ere 18. mendekoak dira, aldare barrokoak, hau da Errosarioko Amarena, eta bere gainean hor badago, eta bere gainean San Jose hor bertan dago. Gero ikusten dugu Elize dauke hor Fatimako Ama Birjina, eta
Jesusen bihotza hemen. Harria bistan oso poliki dago, eta hemen beste aldaretxo bat badago, San Ramon Nonatorena. San Ramon, Negozio handikoa, bai. Zergatik aurrak izateko kandelak pizten Hoxe, zituzten. berari eskatzen hori aurrak eukitzeko eta parto onak bai erditzeko ongi erdita. Geo dau San Anton, bere txerritxoarekin beti. Eta baita ere, Elizonek baduke oso polite eta balio handikoa bataio pontea. 16. mendeko bataio pontea. Eta hemen dago. Gero beste hau berria egin zen. Hau da 16. mendeko bataio pontea eta beste moderno berri hau. Korutik hola ikusten da. Esto es gótico, pero hicieron esos apodos, las capillas. Hori da, kapillatxoa. En la Geibarran. Hemen, bueno, polite da baita ikustea garai bakoitzeko. Eta orduan, kantatuko diogu Ama Birjinari, ez da. Bai. Maiatzak amairuko badeirian, zerutik jetxi da Ama Birjina. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, sortze zarbia. Hementxe, bai, dena berria da. Ezkildorrea. Amén. El año 1944, siendo párroco de Oscoz, don Manuel Recalde. Y, no sé qué, don Isabel Lizaso y alcalde don José Antonio Gerendiain izango da. Hemendik ikusten. Sí, siendo párroco don José Ángel Urriza y padrinos don José Fermín Igoa y doña Martina Eta goia jartzen du, dedicada al, ez da gizan. 1910. Dedicada al... Corazón de Jesús. Al corazón de Jesús. Nuestra Señora del Rosario. Hau da, sakristia. Eta hemen dau purgatorioko harimen zebat, Karmengo amak salbatzen dituen. Garai batean sarrera zegoan, apezetxetik sakristira zuzenean sartzeko. Garai bateko labaderoa. Hau da, Kanpo Santu, eta hemendik elize guztia. Eta hemengo Kanpo Santuko ermitatxo hontan Justo eta Pastor Santuak ditugu. Erromatar garaiko bi martiri. Eta hemendik sarrera. Hola, kaixo! Hemen dau don Manuel Recalde, hemengo apeza urte askotan eta hemengo kooperatiba eta sortzen haitu zena, Beteluko semea, eta hemen jartzen du Manuel Recalde etxarri gure erretore jaunari 69 urte zituela hil zan, 1969an. Zabalde jola jaunak zeruko atean, herri hartara zuzen eraman dezala. Zabalde jola jaunak zeruko atean.
batean. La mañana buena helada también. Bueno, gaurkoan oskotz, bisitatu dugu, eta hemen ohitura ukitzen dugu, beti San Juan egunean, edo San Juan egunean inguruan, belarrak eta loreak eta bedinkatu, eta gero kanposantura hildako guztien alde errezatzera etortzeko. Eta gero, jakina, Inbozko herri guztitatik bezala, gurutzea Trinidad egunean hango ermitera, ilotzea. Eta besterik gabe, Aio! aio, beste bat arte, ondo segi.